Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ander Lipus dugu platoan gaurkoan, euskal aktore, zuzendari eta orokorrean ikertzailea. Eta zuzendari lanetan hain zuzen ere izan dute aurtengoan Nafarroako Antzerki Eskolan. Goazen ba, berarekin pixkatxo bat hitz egitera. Ongi etorri, Lipus? Eskerrik asko. Zer modu zaude gaurkoan? Bueno, ondo esan beharko, sorkuntza, Nafarroako Antzerki Eskolan egiten ari naizen sorkuntza berriaren azken txanpan, beraz, uste dute lanak ia bukatuta eta, estrenaldiaren zain, eta penaz, Iruña berriz utzi beharko dudalako, baina espero berriz ere bueltatzea. Bai. Oso ondo. Eta nola aurkezten duzu zure burua? Nola artestenikoekin, nola lotuta, nola definitzen zara? Ofizioz? Bai. Ni aktorea naiz. Aktorea? Bai, hori argi daukat. Aktorea edo bufoia. Bufoia, polita. Baina bai, gehiago naiz, ni teatro mundutik nator, eta batez ere nire ofizioa aktore izatea da. Eta gero istripus zuzendari izan naiz, antzerki zuzendari, eta idatzi ditut gauzak, eta beste gauza asko egin ditut, klaseak eman ditut, formakuntzan ere aritu naiz, baina gehien bat aktore sentitzen naiz. Eta txikitatik egon zara mundu honetan murgilduta? Txiki-txikia zinenetik? Bueno, zaletasuna edo antzerkia egiteko gogoa txikitatik izan dut, hori argi daukat. Baina hasi nintzen gazte, hasi nintzen ikastolan, nire antzerki piezak egiten, eta gero hasi nintzen bakarrizketa bat egin nuen, eta ibili nintzen herriz-herri, garai hortan, autorik ere ez neukan, eta autostopean edo atzamarra eginez ibiltzen nintzen, eta antzerkia egiten, eta gero 18 urtekin bai joan nintzen Madrilera ikastera, William Layton antzerki laborategira, eta hasi nintzen formakuntza formala edo, ez? Bai, formakuntza serio bat egiten. Eta esaten duzunean gaztetan edo autostopa egiten, herriz-herri joaten zinela, ze urtetan edo ze urterekin gutxi gora bera? 18 urterekin, absurduari buruzko gogoetak deitzen zen bakarrizketa, Aitor Zuberogoitia, Markina Semengo nere lagun batek idatzia, eta ni joaten nintzen, eta egiten nuen, bakarrizketa hori garai hortan soldaduzkaren ingurukoa zen, garai hortan gu edo objetor de kontzientzia esaten dana, edo insumisoak ginen, eta gai hori tratatzen zen, gai hori ikutzen zuen, eta nahiko arrakasta izan zuen antzeslanak, eta horrekin ibili nintzen. Gero Madrilera joan nintzen, eta Madrilen antzerkia ezagutu nuen beste dimentsio batzutan. Orain arte nik pentsatzen nuen antzerkia zena, eta gero ikusi nuena, oso desberdina zen, baina beti maitatu izan dut antzerkia, eta ez dakit zergatik. Baina beti lehen aldiz antzerkia ikusi nuenean, eta ikusi nuenean aktoreak euren jokoa egiten, eta bazegoen zerbait magikoa iruditu zitzaidana, baina are magikoagoa iruditu zitzaidan, gero hori bukatu eta gero gure herrian ez dago oraindik antzokirik, beraz frontoian egiten da, Markinako Jai Alai frontoian, Markina Semengo Unibertsitatean esaten dena, eta gero ikusi nutenean aktoreak egindako guzti hori batzen eta furgoneta batean sartzen, horrek txunditu ninduen, ezta? Eta horrek liuratu ninduen, eta hor ikusi nuen zerbait bazegola nik gustoko nuena, ezta? Eta hala jarraitzen dut, furgonetak kargatu eta deskargatzen eta antzerkia egiten, 30 urte eta gero. Interesgarria, ez? Horretan, ez? Edo horrekin lotura edo gustua sentitzea, ez? Normalean jendea ez du hori ikusten, ez? Gehien bat antzokietara joaten garenean, ez? Kaleko antzerkia ikusten dugunean, bai, baina antzokietara joaterakoan, ez? Eta justo hori izan zen harrapatu zintuena, edo? Bai, azkenean gezur hori, trampa hori, eta netzat hori da antzerkia eta aktore baten lana, ezta?
trampen bitartez, amarruen bitartez jendea seduzitzea eta jendeari istorio bat kontatzea eta istorio bat transmititzea, ezta? Baina dena da gezurra antzerkia, eta orduan denok dakigu gezurra dela, baina iristen zaigu, benetako lan bat ikusten badugu behintzat. Eta bai, nik uste dut horrek harrapatu nindula, eta gero ja bestea izatearen gauza hori, istorioak edo emozioak transmititzeko gaitasun hori, komunidade hori, nola biltzen zen publiko bat eta publiko hori espazio sakratu batei begira, ez dakit, gauza guzti horiek asko txunditzen ninduten, da oraindik txunditzen naute. Batzutan gogo handiagoz, beste batzutan gogo gutxiagoz, zaila baita gure ofizio hontan hor mantentzea eta aurrera egitea, baina zorionez eta nire lankideekin batera, hau da, arte dramakoekin batera, euskal eszenen ari gara eta bagaude eta ez da gutxi hori. Ez da gutxi esan duzuna, ez? Bai. Urte edo zail honetan, ez, hor mantentzea. Bai, hala da, dano dakigu egoera momentu honetan COVID-agatik eta egoera zaildu egin dela, baina horrek ez du kentzen, badagoela antzerkia egiteko gogoa, gauzak kontatzeko gogoa, eta beharra, eta publiko bat hor dagoela, eta guk ere horren eske dagoela, eta gu ere gogotsu gaudela eszenara igotzeko eta gure istorioak kontatzeko, ezta. Eta gero, leheno mentzionatu duzu, lehenengo monologo hori, soldaduzkari kritika edo egiten ziola, zure ustez artea gizartearekiko konprometitua izan behar da? Ba, ezinbestekoa da. Ezinbestekoa. Niretzat bai, baina gero bai ulertzen dut, antzerkia gauza handi eta zabal bat dela, eta hor denetarik sartzen dela, ezta. Gero, aktore bakoitzak, artista bakoitzak, edo kulturgintzan ari garenok bakoitzak hartu behar ditu autuak. Nire autuak, nahiko, uste dut, nahiko argi ditu dela zeintzuk diren, ezta. Eta hoien artean, euskal komunitateari zuzentzea dago, hau da, euskarazko antzerkia egitea, batez ere, eta euskarazko komunitate horri zuzentzea ikuspuntu kritiko batetik. Eta niretzat hori ezinbestekoa da, ezta? Gero ja gogokoago izango duzu edo ez, baina baita ere, bai sentitzen dut, denetarik egon behar dela, eta gauza arinak ere existitu behar direla, gauza oso arraroak baita ere, gauza esperimentalak ezinbestekoak iruditzen zaizkit, eta gauza oso komerzialak edo bakarrik dirua egiteko balio dutenak, aurpegi ezagunekin betetzen direnak eta utxalak izan aldirenak. Baina agian niretzat utxalak izan aldira eta beste batzuentzat ez. Orduan hor eskaintza zabala dagoen artean, nik uste dut gure artea ere eta gure kultura ere aberastu egiten dugula, ezta? Eta denetarik egon behar dela. Eta leheno mentzionatu duzu ere arte dramako kideak, ez? Zezuek sortu duzue Arte Drama Euskal Laborategia deitzen dena, ez? Bai. Arte Drama berez arte eszenikoen plataforma bat da, lau kide gaude egonkor, lau kide gaude lanean, gehien bat Jasone Parada ekoizpenean aritzen dena, Irantzu Azpeitia gehiago ari da banaketan, eta gero Mikel Unamunzaga gehiago ari da teknikan eta komunikazioan. Eta ni neu alor artistikoan esango nuke, ni naiz aktore bakarra. Entzat hori ezinbestekoa zen azkenean gure egitekoak ere diruak behar dira, ekoizpena oso garrantzitsua da, eta batzutan horrei ez zaio ematen garrantziarik, ezta? Eta orduan, eratu genuen taldea, duela, ez dakit zenbat urte lehenago antzerkiola imaginario izan zena sortu nuen, hortik gero sortu zen arte drama, arte eszenikoen plataforma, eta hortik sortu duguz halako bestelako ez dakit, bide batzuk edo eraiki dituguz bestelako ekoizpenak, sarritan batzutan beste antzerki talde batzuekin, kasu honetan oso ezagunak dira Dexabu Panpin Laborategiakin eta Axut iparraldeko taldearekin egindako koprodukzioak, Errautsak, Hamlet, Frankoren Bilobari Gutuna, eta azkena Zaldi Urdina horiek dira ezagunenak,
Eta gero nik neronek huts teatroa bezala, baina plataformaren barruan sortutako etxekoak, publikoari gorroto, hozkailua eta orain biran ari garen atzerrian lurra garratz ikuskizuna, ezta? Baina gero hortaz aparte, arte draman beste egiteko batzuk ere baditugu, eta horietan garrantzitsuentako ezagunena da duela 15 urte hasi ginen arte drama Euskal Laborategia. Formakuntzari begira, Aulestin, Bizkaiako herri txiki eta eder baten egiten dugu topaketa horiek formakuntzara bideratuta eta euskara hutsean. Eta hortaz aparte jaialdi bat ere antolatzen dugu. Bertara etortzen diren irakasleekin, irakasle horien sorkuntzak ikusteko parada egoten da, eta orduan herritarrak eta bai eskualdekoak eta bai Euskal Herritik jendea hurbiltzen da jaialdi hortara. Beraz, beti argi izan nuen nik, eta orain lankideek ere argi daukagu, ez ginela bakarrik ekoiztetxe bat, bakarrik antzerki lanak egiten genuena. Bestelako bultzada batzuk sortu behar genitula, bestelako bulkada bat sentitzen genuela antzerkiarekiko, eta oso importantea zela baita ere formazioa, esperimentazioa, kulturgintza. Kulturgintza esaten dudanean da, adibidez, askotan antzerki talde amateurrekin, batez ere iparraldean egin ditugulako lankidetzak, edo kulturgintza aipatzen dudanean da Aulestin bertan ere herrian umei antzerkia ematen diogunean, edo bestelako tailerrak antolatzen ditugunean, edo pixka bat borrokatzen ari garenean antzerkigintzak edo arte eszenikoek bere lekua izan dezaten gure herri madarikatu hontan, ze batzutan ematen du kultura azken niminoa dela, azken monoa dela, eta uste dut oso garrantzitsua dela kulturgintza eta antzerkia herriaren erdian, zentruan jartzea, ezta? Horregatik adibidez borrokatzen dugu asko konpainia residente edo konpainia bat edo talde bat egotea bere egoitza duena. Gure kasuan duela urte batzuk Leioan izan genuen eta orain Gernikan daukagu. Eta ez dugu, uste dut antzerkia, bai, periferian egon behar duela, baina ez baztertua. Eta uste dut zentzu horretan, adibidez gure kasuan Gernikan egoteak, Gernikako udalarekin, Gernikako herritarrekin, Gernikako elkarteekin, bai, gauzak egitea eta sortzea, eta nolabait etxe bat eukitzea, egoitza bat eukitzea, eta orduan hori dela eta lankidetza ezberdinak jorratzen ditugu ikastaroak antolatuz eta antzerkiari beste leku bat emanez. Formakuntza aipatu duzu, eta batzuetan galdetzen diete, gonbidatuei, ea ze puntura arte uste duten formakuntza garrantzitsua dela arte eszenikoetan, ez? Ze batzutan hitz egiten dugu duendeari buruz, edo horrelako talentuari buruz, ez? Baina formakuntza beharrezkoa da? Hori ezinbestekoa. Hori ikusten den gauza bat da. Aktore bat ez dena formatua, batez ere antzerkian, ikusten da, bai, duendea bai, eta egin aldu obra bat edo hola, baina nik uste dut ofizioa ikasten den gauza bat da, eta uste dut oso importantea dela superazioa edo gainditzearena. Zure ofizioan zerbait gainditzea bestela beti berdina egiten duzu. Eta uste dut aktore batek teknika bat edo metodo bat edo zerbait menperatu behar duela, etxe bat eraiki behar duela, estruktura bat, dela, ez dakiz zen metodo, izan daiteke, metodo... Aukeratutako metodo bat, eskola batean, ikasia, eta uste dut, gero, aktore bakoitzak bere bidea jorratu behar duela, ezta? Nik hori beti argi izan dut, eta hala egin nuen, bere momentuan, William Laytonen metodoa ikasi nuen, Actors Studiotik zetorrena, New Yorketik, eta gero hortaz aparte, nire ikerketa bideak eta esperimentazioak eta batez ere antzerki maisuak irakurri ondoren, Stanislavski, Antonin Artaud, Grotowski, Meyerhold, Peter Brook, horiek aztertu ondoren beste antzerki mota batzuk ikertzera joan nintzen. Nire kasuan ezaugarriena edo gehien ikertu nuena izan zen Indiako Katakali antzerki dantza, eta gero batez ere baita ere Eugenio Barbaren antzerki antropologia eta hortan murgildu nintzen gehiago. Baliko maskara, antzerki dantza, baliko maskara, eta
hortan murgildu nintzen pixka bat ekialdeko antzerki tradizionalean, eta hori nola aztertu eta nola ikusi, batez ere gure euskal kulturan, gure euskal antzerki gintzan, eta horregatik nire hurbiltzea, ez bakarrik nola ez Jorge Oteiza, Jorge Oteiza ezagutu izanak kriston inpaktoa eman zidan, eta berarekin izandako hizketaldiak asko bete ninduten, baina baita ere Juan Antoni Urbeltz bat, duela gutxi berarekin montatu dugu Martin Zalakain ikuskizuna, eta bere ikuspegia folklorarekiko, euskal dantzekiko, eta nola ez, adibidez, Antxon Luku bezalako pertsona bat ezagutzea, eta iparraldeko antzerki, herri antzerkian murgiltzea, antzerki tradizioan, eta herri antzerkian, ezta? Demagun pastoralak, Siberuako pastoralak edo maskaradak, edo Benafarroako libertimenduak, ezta? Eta hortaz aparte, herri antzerkia, Pirres Lartzabalen antzerkia, eta beste antzerki Daniel Landartena, eta mundu hori ezagutzeak asko elikatu ninduen. Niretza formakuntza ezinbestekoa da. Gure ofizioa ondo ezagutu behar dugu, eta benetan maite baduzu ofizio hau asko ikasi behar da, eta ez da inoiz utzi behar ikasten. Birziklatze hori, ez? Beharrezkoa da. Nik azkena duela 2 urte emango nuen, hola ikastaro bat, ni hartzen Txekiako antzerki fisikoko irakasle batekin, baina beti jarraitzen dut birziklatzen, eta askotan ni ikastaroak ematen nagoenean, edo ni neu zuzentzen ari naizenean ere, daukat sentimentua, beti ikasten ari naizela, bai. Eta ipatu dituzun formakuntza horiek? Edo non joan daiteke formakuntza horietara? Edo nola egiten dituzue, edo nola antolatzen dituzue? Gure kasuan, beti Pasku astean ematen ditugu, orain COVID-arekin mugitu inda. Ez dira izan, ez? Ez dira izan, COVID-agatik eta zegoen egoera arraroagatik, beraz, irailean emango dugu. Irailean izango dira urten, topaketak, eta hortara gutxi gora bera 14 ikasle etortzen dira, Euskal Herriko bazter guztietatik, eta bai, etorri daiteke, lehenengo eta behin gogoa, antzerkia ikasteko eta egiteko gogoa duen edon hori zuzendua dago. Eta denetariko jendea etortzen zaigu, eta gauza bakarra da euskaraz direla, eta hori, baina bestela etortzen zaigu jende amateurra, eta ikasi duena edo sakondu nahi duena gehiago, eta jende profesionala baita ere pixka bat berziklatu nahi duena eta ikasi nahi duena. Eta oraintxe bertan, aipatu duzu Nafarroako antzerki eskolan zaudela, eta zerra izarete montatzen edo? Bueno, Nafarroako antzerki eskolan beti sudurra sartu izan dut, deitu izan didatelako, beti eman izan ditut ikastaroren bat, eman izan dut, eta oraingo hontan eskatu zidaten ikasturte bukaerako muntaia nik egitea, zuzentzea. Eta bueno, 4 aktore zeuden, 4 ikasle zeuden bertan, eta bueno, pentsatu nuen agian bere garaian antzerkiola imaginarioan, nik sortutako beste lagun batzuekin sortutako konpainia hortan, muntatu genuen Mundopolski erreboltaren ziaboga euskarazko berzioa, baina kasu honetan euskaldunak ez zirenez, euskaraz ez zekitenez, erderazko bertsioa montatu dugu. Bere garaian duela ia 20 urte, 2002an estrenatu zen, Mundopolski erreboltaren ziaboga, erderaz Mundopolski extragedia y rebelión, eta orain, Nafarroako antzerki eskolan, estrenatuko dugu erderazko berzioa, naiz eta bertan euskal paiasa bat dagoen, euskal paiaso bat, neska bat dagoen protagonista bezala, eta beste paiaso troskista bat elkarrekin tristeen kontrako iraultza egin nahi dutena, eta barre borroka errebindikatzen dutena, eta bizitza triste honen kontra egiten dute euren bataila edo euren gerra, eta, jendea joango da hori ikustera, baina, bataila hortan denetari gertatuko da. Bizitzan bezala. Bizitzan bezala. Eta gero, itzultzaile lanetan edo, batzutan zaila egiten zaizu euskaraz sortuta eta euskaraz egiteko sortuta dagoen zerbait erderara itzultzea. Ze imaginatzen dut, batzutan erreferentziak egongo direla, esan duzu euskal paiasa batela naiz eta erderaz egin, ez? Bai, berak baditu testu batzuk euskaraz izango ditu, baina berez, etzen gure bertsioak bere garaian antzerkiola imaginarioan ematen genituenean,
euskerazko eta erderazko bertsioak egiten genituen, eta nahiko desberdinak ziren. Beraz, hau zegoen pentsatua uste dut hasieran euskaraz eta gero erderazko bertsioa egin zen, baina bai, nik uste dut ez zirala itzulpenak bere inean, gehiago ziren bertsioak, eta bakoitzak bere tonua eta bere hizkera zeukan, ezta? Izaera edo, bere izaera zeukan. Gaur egun, ja, arte drama sortu nuenetik, edo genuenetik, ja ez dut bi bertsioak egiten, euskara hutsean aritzen naiz. Hau salbuespena izan da, eskatu zidatelako eta momentu baten, edo momentu honetan, Iruñan egoteko gogoa neukan, eta proposatzen zidatena interesgarria iruditzen zitzaidan, eta gogoa neukan zerbait xumeagoa egiteko, baina, bueno, bestakit formakuntzatik eta beste teatroaren beste ikuspuntu batetik lan egitea, ezta? Ordaingo hontan erderaz izan da, hala tokatu zaidalako, baina zorionez gainera lortu dut ikasle guztiak edo aktore guztiak orain esate didate euskara ikasiko dutela. Baitu. Eta orduan hori da beste bataila bat. Hori da beste bataila bat Mundopolskirekin lortu dudana, ezta? Eta nik uste dut, hemen Nafarroako antzerki eskolan gu euskaldunok ere hor aritzea garrantzitsua dela eta on egiten diogula euskal antzerkiari. Bueno, erreferentzia asko eman dituzu orain arte, baina zertan inspiratzen zara edo zein da zure inspirazio iturri nagusiena sortzerakoa? Jo, ez dakit. Eske pilo bat aipatu dituzu, igual guztio hoien nahasketa edo. Bai, bueno, asko ikertu izan dut eta asko begiratu dut irakurri baita ere, eta azken urteetan gehiago begiratu dut gure herrian egiten ari dena, bai literatura aldetik, poesia aldetik, zinean egiten dena, begiratu dut gehiago nire herrira eta begiratu diot nire barrura. Begiratu dut nire barrura zertan ari naizen edo zer nahi dudan kontatu. Begiratu dut baita ere nola beste leku batean jartzearena, eta ikusi agian nik ez zuzentzea eta beste lagun batek zuzentzea eta ni beste leku batetik aritzea lanean, halako gauzak ez nire historia kontatzea, baizik, ez dakite, adibidez orain atzerrian Lurra Garratz Laura Penagosekin lanean ari naiz eta berez historioa berak kontatu zidan. Berak esan zidan, ni atzerritarra naiz, hemen bizi naiz, baina antzerkia egin nahi dut, baina ezin dut egin. Ez dut lortzen egitea eta interesgarria da esaten didazun hori. Ze batzuk daukagu edo lortu dugu nolabaiteko sona edo borrokatu dugu asko baita ere hori lortzeko, baina beste batzuk hori lortzeko ere zailtasun gehiago eduki dituzte. Eta orduan, bada beste leku hortatik begiratzea eta esatea, zer egin dezakegu elkarrekin. Eta adibidez, atzerrian Lurra Garratz hori da, horren emaitza da, ez da. Esatea, zer daukazu kontatzeko, oso interesgarria iruditzen zait, kolonbiar euskaldun batek, nola bizitzen du hemen gure herrian bere migrante egoera, edo akaso ja euskalduna da baita ere. Eta orduan galdera horietatik tiraka sortu genuen azken sorkuntza hau. Zegin interesgarria ez, kontzeptu hori atzerriarena, atzerritarra sentitzearena. Bai. Eta horrek dakarren ez, batzutan zu etxean sentitzen zara, baina hor zauden lekukoentzat edo ez zara hangoa, ez? Bai. Eta horrelako historiak interesgarriak dira. Eta zalantza horiek gure euskaldunoi ere gertatzen zaigu. Guk ere batzutan gure herrian ez gara atzerritar sentitzen gara, pentsatu behar dugu eta erderaz mintzatu behar gara, eta orduan, nik ez dakit, badaude hor gai batzuk eta gauza batzuk, eta gero ikutzen ditugunak, indigenismoa, Kolonbian gertatzen ari dena, kolonialismoa, zaintzarena, gaur egun agure edo zahar asko ikuste ditugu jende latinoamerikarra zaintzen eta hor galdera asko planteatzen ziren, eta obra honekin pixka bat jarri dugu halako leio bat, iriki dugu leio bat. Hausnarketarako, ez? Bai, hausnarketarako, gogoetarako eta sentitzeko baita ere, halako inpakto bat baita ere, zer dauka
pertsona honek guri kontatzeko, ezta? Eta ez, zer daukagu guk esateko, gu ez gara migranteak hemen, zegaitik ez utzi lekua eurei eta eurei esan. Eta gero hortarako nik uste dut interesgarria zela baita ere emakumearen papeletik guzti hori kontatzea, ez ni jartzea idazten, eta nire begirada baizik, eta emakumearen begirada edo zuzendaritza bat ezinbestekoa iruditzen zitzaidan, da kasu honetan Amankai Gaztañaga Zestuarrak egin du zuzendaritza eta baita ere idazkera, eta nik uste dut eman diola baita ere beste pixu bat, nik gizon moduan, mutil moduan, agian ez nintzala iritsiko puntu hortara, ezta? Igual beste ertz batetik egingo nuen, beste perspektiba batetik, baina interesgarria iruditzen zitzaidan emakume artista baten perspektibatik hori kontatzea. Kasu honetan Laura Penagos eta Amankai Gaztañagandik. Gehi, taldean egon garen beste artista jantziak egin dituzena, musika, argiak eta ekoizpena eta dena. Eta noiz duzu estreinua edo noiz egongo da ikusgai? Atzerrian Lurragarratz estreinatu genuen, orain otsailean estrenatu genuen eta biran jarraitzen dugu, oraindik. Iruñean egon gara, baina badakit Nafarroara itzuliko garela berriz, beraz jendeari abisatu, ez duenak ikusi, oraindik aukera izango duela Atzerrian Lurragarratz udazkenean ikusteko. Bale, apuntatuko Apuntatu agendan. Eta COVID-aren egoera guztia, ze imaginatzen dut, ez dakit, baina prozesu, ez, ekoizpenaren edo sorkuntzaren prozesu erdian, ez, gertatu zitzaizuen, ez? Bai, guk enpresa moduan sortea auki genuen, justu Zaldi Urdina emankizunaren bira bukatzen geundela harrapatu gintuelako, gero uda etorri zen, eta gero zorionez eman ahal izan genduen udazkenean baita ere, eta bira bukatu ahal izan genduen, eta ez genituen hainbeste emanaldi galdu. Eta gero sartu zen beste prozesua, eta beste prozesua posible zen egitea ensaioak, eta gero estrenatu genuen otsailean. Beraz, nola ez, galerak izan genituen, 6 hilabetez ez genuen inongo diru sarrerarik izan. Eta galera horiek izan ditugu, eta gainera egon dira diru laguntza batzuk, baina orain dela gutxi jakin izan dugu, ez ditugula laguntzen zer ikusiko. Eta galerak eduki ditugu, baina ez dakit, ez gaude egoerarik okerrenean, badakit beste artista batzuk, beste antzerki talde batzuk, askoz ere zailago egin zaiela eureia, aurrera egitea, ez da? Guri justo ongi kakotxartean harrapatu zigun. Gero egia da oso nekagarria izan dela eta aspergarria, ze administrazio aldetik 20.000 papel, 20.000 dokumentu behar genituen beti, eta oso nekagarria izan da, eta aspergarria. Eta pertsonalki, nik uste dut ezin dela ebitatu, berez egoera oso latza eta tristea pairatu dugula. Nik hala bizi izan dut pertsona moduan baita ere, ez da, batez ere. Pertsona moduan niretzat oso tristea izan da, gero gauza batzuk asko ez ditut ulertu, eta oraindik ez ditut ulertzen, gainditzen nauen gai bat da, ez dut asko ikutzen gai hau, ze berez, ez dakit, ematen du halako gizarteak, halako gauza oso arraroan, energia oso arraroetan dantzatu dugula, ezta? Eta elkar bizitza pixka bat arrarotu duela, eta gauza pixkat tristeak eta itxusiak ekarri dituela, bakardadea, eta gauza asko niretzat, ez dakit, pixkat gogorrak. Ia gutxika lortzen dugun hemendik irtetzea, eta aurrera ekin beharko diogu, eta egia da baita ere, sentitzen dut dena ez dela COVID-a. Eta nahi izan digute dena COVID-a dela sartu, eta nik uste dut pixkat hortan pasatu indirala, ez dakit. Eta berez bai sentitzen dut osasuna oso garrantzitsua dela, eta gizarte honek osasunean jarri beharko lukeela arreta gehiago, eta zaintzan batez ere arreta gehiago. Nik uste dut hitz potolos eta hola betetzen ditugu, baina gero ez dago benetan
benetan zaintzarik edo ez dago osasunari ez zaio agian eman behar zaion garrantzia, ez da? Osasunari eta hezkuntzari, nire ustez. Ojala, ez dakit, armagintzan eta beste gauza askotan xahutzen duten diru asko, osasungintzara eta, ez dakit osasungintza esaten den, osasunera eta hezkuntzara pasatuko baluten, niretzat asko hobeto. Gizarte agian sanoago bat edukiko genuke. Eta orduan sanoa esaten dudenean, hezkuntza horren barruan sartuko nuke baita ere kultura. Baina kultura ematen du, azken monoa dela baita ere, ez da? Nik uste dut kulturak ere on egiten duela. Eta gure herrian zer esanik ez, zer gara bestela herri bezala. Kulturatik ez badugu edaten, ez badugu jaten, ez bagara asetzen, ez bagara hasten sentitzen, eta esaten pentsatzen duguna, sentitzen duguna, ez da? Euskaldunok ze izango gara bestela, ez badugu euskaratik eta kulturatik gauzak berrasmatzen eta bersortzen. Hori da nire ikuspuntua, baina ze esango dut, hortara dedikatzen naiz. Hori da. Baina nik uste arrazoi pixke bat baduzula. Ez banu erotuta hongo nintzen orduan. Eta kultura azken tximinoa den hori esan duzu, ez? Eta nola egin genezake azken tximinoa ez izateko? Eta erdigunean edo jartzeko? Nik uste dut alde batetik lehen ikutu duzun gaira bueltatuz, egoak alde batera utzi eta taldean eta herrigintzan gauzak eginez. Nik uste dut hori ezinbestekoa dela. Antzerkia ez da gauza individualista bat. Aktore izatea niretzat ez da individuala. Hori da saltzen digutena eta hori da hola ikusten ditugu edo hola daude aktore asko. Baina nik beste aktore mota baten sinisten dut. Eta da teatrotik hurbilago dagona eta herrigintzatik hurbilago dagona. Eta ez dakit, nik uste dut guk geuk batuz eta sortuz eta eraikiz eta sareak sortuz uste dut lortu alditugula gauza oso interesgarriak. Eta pixka bat astinduz eta eraginez, ezta? Zehola, bai politikariak edo beste elkarteak edo udaletxeak edo ohartzen dira posible dela, hori lortzea. Guke publiko bat daukagu gure antzerkia egiten dugunean ez subentzio bat lortu dugulako. Publiko hori harrapatu dugulako, eta harrapatu dugu lanaren bitartez. Publiko hori zaintzen eta publiko hori mimatzen eta publiko hori zainduz. Eta uste dut hor daudela beharrak eta estrategiak. Eta uste dut baita ere badagoela euskal teatroaren nahi bat, gogo bat, jendeangan, jende gazteak, talde berriak datoz, eta duela urte batzuk, ez dakit, mamu gehiago ikusten dituen zeundela, eta ez dakit, bilinguismoak zeukan euskara eta erdera sortzearenak leku gehiago eta leku gehiegi, eta orain uste du jendea konturatzen hasi dela euskaraz bakarrik ere sortu daitekela eta badagoela publiko bat gozez gure sorkuntzak ikusteko eta entzuteko eta hor egoteko, ez da? Eta baita ere, aipatzen duzu askotan zaintzaren kontua, ez? Eta nola, zaintza ez edo antzezleok edo antzerkilariak, ez? Zaindu behar duten bere publikoa eta hor saretze bat egon behar dela eta zaintza ez gure artean. Baina baita ere, ni batzutan nire buruari galdetzen diot, ez? Eta guri edo aktorei nor zaintzen die, ez? Gu bufoia gara, guri inork ez. Hori da txertoa bezala, noiz jasoko dugu guk txertoa bufoia bagara. Ez dakit, egia da, baina hortarako hezkuntza bat egon behar da. Eta guk ez badugu jartzen hezkuntza hori, adibidez, nik nire esperientziatik hitz egingo dizut, eta nire kasuan, adibidez, Aulesti herrian urtero jaialdi bat antolatzen dugu. Antzerki tailerrak,
Aulestik ditu 400 biztanle edo 400 edo 500 biztanle. Baina urtean zehar ni bertako umeengana joaten naiz eta klase orduetan antzerkia ematen diet, ez beti, aldudanean. Eta joaten naiz, eta ematen diet antzerkia, eta umeak ikusten naute kalean, eta esaten diate Anderlipus, Anderlipus, Anderlipus. Eta gurasoek badakite Anderlipus etorri dela gaur, eta ematen diet edo igual zerbait behar badute berezia, egiten dugu, edo inauguratu behar dutela erakusketa bat, eskultura bat herrian, eurekin zerbait montatzen dut, edo eramaten diet zerbait, beste artista bat, eta herrian sartzen naiz eta aktibatzen ditut gauza batzuk. Eta orduan herriak badaki hor antzerkia egiten dela, eta orduan badago saletasun bat, eta hasten da pizten saletasun bat, eta jende hasten da antzerkira joaten. Eta orduan, baina ez bakarrik hori, esan dudan moduan, 400 biztanleko herri batean, ja, 3 umeek edo 4 antzerkia ikasi nahi izan dute. Azken 12 urteetan eman ditut, eta batzuk, bat Madrilera joan da antzerkia ikastera. Zer ikusi hori ikasi, eta hori gola da. Ni txikitan markinan bizi nintzen eta jaialaiera jokatzen zuten, zesta puntara ibiltzen ziren, eta jendea Ameriketara, nire lagunak Ameriketara joaten ziren, zesta jokatzera, hori ikasi zuten lako, ezta. Orduan nik uste dut guri ere badagokigula hor pixka bat txertatzea eta transmititzea antzerkiaren grina hori, ezta. Gero, politikoak egin behar dutena da, ondo kudeatu eta jarri diru bat edo kudeatu eta plangintza bat egin, kultur plangintza bat eta kulturari bere lekua utzi baita ere. Joaten zarenean politikoaren gana, edo administrazioan ari den baten gana, eta ez badauka idearik ere, hor ere ezi behar duzu, eta esan behar duzu, hau hola da, eta orduan lan asko egin behar dugu. Guri nork zainduko gaituen, ez dakit, gu gure artean, aktorea gure artean oso mimosoak gara, eta hori egin beharko dugu, elkar zaindu hola, baina bestela momentuz oso zaila ikusten dut, ze oraindik kulturak edo arte eszenikoak daude toki batean gizartearentzat ez direnak beharrezkoak. Orduan, ez denean beharrezkoa ez duzu zaintzen. Behar duzunean zerbait askoz beharrezkoa futbolista bat orain, hala ematen du, eta orduan hori da saldu nahi gaituztena edo saltzen gaituztena, eta orduan bitartean guri tokatzen zaigu lanean jarraitzea inurriak bezala eta noizean behin kexaren bat bota edo amorruz zerbait garrasi bat egin eta lanean jarraitu. Bueno, hori egia da kontatu duzuna, ez? Zure herrian edo hor lan egiten zuen herri horretan, ez? Lanketa bat egiten zunen tango jendearekin ibiltzen zarenean eta gero ikusten dituzu fruituak, ez? Eta niri adibidez, nire kasuan berdina izan zen, ni herri txiki batekoa naiz, Etxaurikoa, eta han zegoenez antzerki zuzendari bat, eta bi pertsona zuten hor konpainia batekin, azkenean jende pilo bat, ez? Bukatu dugu hor antzerkia egiten. Eta ni denbora berdinean orain antzerki klaseak ematen ditut ondoko herri batean, eta 3 urtetatik 14 urtetara, iaia aur guztia joaten dira antzerki klaseetara. Hori da. Eta, karo ez, eta ikusten duzu, tradizio bat. Aurrekoan esan zidan txiki batek, azkeneko klasea, saiozu alkatesari, zu uda osoan zer egongo zarela hemen. Eta horra zerrea, eskatzen dute antzerkia, ez? Ez badakizu, inoiz ez duzu kuriosidaderik izango, ez da? Eta berdina gertatzen da kodigoekin, ez da? Adibidez, zuk bertso baten kodigoak ez badituzu ezagutzen, zer dan poto bat, zer dan neurrian kantatzea, zer dan rima ematea, ez duzu inoiz disfrutatuko, antzerkiarekin berdina gertatzen da. Antzerkiaren kodigoak minimo batzuk ez badituzu ezagutzen, ez duzu plazerrik hartuko hortik. Futboleko reglak badakizkizu futbola, agian interesgarria irutuko zaizu, baina zuk ez badakizu zer den jokoz kanpo egotea edo penalti bat ikusiko dituzu 12... Korrika gora eta bera. 11 eta 11 korrika gora eta bera, baloi baten atzetik eta absurdua irutuko zaizu. Bai. Bueno. Eta lehena mentzionatu duzu ere iparralde, eta azkenean egia da Frantziako estatuan, antzerkia edo kultura beste modu batez edo kudeatzen dela administratiboki diot, edo, bai, hala da. Eta ikusten duzu ezberdintasuna hango jendearekin kolaboratzerakoan?
Bai, realitate politikoa desberdina da, zoritxarrez, eta bai, desberdintasunak daude. Batez ere, hango artista euskaldunak intermitentzia delako formulanekin lan egiten dutelako, gurea oso ezberdina da. Guk gurea daukagu, asmatua, badago formula bat artistas y toreros delakoa, uste du ja kendu dutela, baina guk beste era batera, arte dramatik beste era batera lan egiten dugu. Baina gero, hortaz aparte, iparraldean egon dena da tradizio bat herrikoa, eta horrek ere ematen du, egiten du publikoak ere badaukala jakintasun bat, jakitate bat. Eta ederra dela askotan iparraldeko publikoari antzerkia egitea. Ze badaukate antzerkiaren sen hori, igualen aipatu dugun berdinagatik, asko antzerkitik pasa diralako. Herrian parte hartu dutelako eta badakitelako zer den antzerkia egitea, ezta? Eta gero, nik askotan, esaten dut, askotan iparraldera gustatzen zaio joatea, ze inoiz gero antzerkitik irten eta publikoko norbait hurbiltzen zaizu eta etortzen zaizu esatera goresmenak. Eta esaten duzu, hori ze polita den hori entzutea, ezta? Hegoaldean, sarritan inoiz gertatu izan zait, joe, lipus, hori dana buruz ikasi duzu, hori kapazidadia, eta halako gauzak, ezta? Hori gutxiena izan da, edo horrek ere denbora eman dit, baina hortaz aparte, kriston lana dago aktore ofizio hortan, atzean. Zure ustez zer da antzerkiak gizarteari ematen dion gauzarik kutxunena edo onuragarriena? Ez dakit, ez dakit. Zitz potoloak dira hori, ez da? Baina, ez dakit, nik uste dut guri tokatzen zaigula ematea bizi dugun momentuaren pulso bat edo sentimentu batzuk, ez da? Nik uste dut hori dagokigu guri artista moduan publikoari transmititzea egun bizi ditugun esamezak, maitasunak, tristeziak, amorruak, horiek izpilu moduan transmititzea herriari, ez da? Gai ezberdinak jorratuz, historio ezberdinak jorratuz, personai ezberdinak eraikiz. Eta, publikoak horrekin ari intimo bat sortzea publikoarekin eta publikoa emozionatzea eta pentsaraztea ikusi duen hortatik, ez da? Nik uste dut hori da eman aldugunik gauzarik ederrena eta xumeena. Eta nahikoa da, ez da gutxi. Bai, hitz handia tira horiek ere. Eta beste aldetik, zer da antzerkiak zuri eman dizun gauzarik onena? Onena, ze gauza txarrak ere ematen dizkit. Bueno, edo txarrena? Ez, nahi izan txarrenak, 30 urteko ofizioa hontan, normala da goraberak dituzu, eta batzutan, ni estenara irten behar naizenean batzutan esaten dut, zegaitik dedikatzen naiz hontara, zegaitik egiten dut hau, ze behar daukat nik orain hemen energia hauek, sentimentu hauek botatzeko. Baina gero egia da, antzerki emanaldi baten ostean, sentitzen dudan utxunea eta posa, ederrak dirala, eta horrek ez dauka presiorik. Eta hori, hala sentitzen dut. Edo orain Nafarroako antzerki eskolan zuzentzen egon naizenean, sorkuntza prozesuan nagoenean, aktoreekin lanean, eta hor sentitzen ditudan kilikiliak, horiek ez daukate presiorik. Hori edarra da, lanera joatea eta kilikili horiek sentitzea, zentzu hortan privilegiatua naizela esan dezaket. Batzutan gonbidatuekin hitz egiten dute bizi lanerako edo lan bizitzeko, ez? Eta batzutan aktore edo antzerki egintzan edo kulturan, orokorrean dagoen jendearentzat zaila da, ez? Limite bat jartzea, ez? Biak nahazten dira eta... Bai, nire kasuan bai. Egia da orain, ez dela hain kaotikoan ere lanbidea, struktura irmo bat edo sendo bat eraiki dudalako, eta zorionez, ondo gaudelako, nahiz eta lan pila bat egin, baina ez da hain kaotikoa, lehen denari zen hau, eta orduan, zentzu horretan, gustora sentitzen naiz, eta gure
bai, baditugu ordutegi batzuk eta baditugu plangintza batzuk eta guk aurrera begira beti egon behar gara, azkenean enpresa bat gara eta enpresak beti bezala hemendik 2 urte barru guari gara planifikatzen ze obra montatuko dugun eta orain ja ensaiatzen hasten gara. Gure obrek 2 urte terdi, 3 urteko iraupena izaten dute sorkuntza prozesua pentsatzen denetik egiten denen arte, ezta? Eta orduan burua beti dago martxan eta ezin duzu deskonektatu, itzali hor. Ezin duzu itzali. Eta gero sorkuntzara dedikatzen gara eta pausan zaudenean ere beti dago burua hor bueltaka, beti ari zara zerbait irakurtzen, zerbait ikusten, eta jende berria ezagutzen, zer tiratu dezakezun, ze histori kontatu, ze emoziokin bizi, eta bai, zaila da banatzea, baina niri asko gustatzen zait baita ere banatzea, eta esatea, alde batetik dago Inigo, ni, eta gero beste aldetik dago Ander Lipus, aktorea, artista edo dana alako edo bufoia, bere ofizioari emana eta ordu asko ematen dio dana, baina ni ere banago eta ni eta nire familia, nire bizitza, nire mendira igotzeko gogoa edo pasiatzeko gogoa edo itsasoari begira gelditzeko gogoa edo suari begira, ezta. Horretarako behar duzu baita ere goitizena, pixkat hori ezberdintasun hori egiteko? Bai, izan daiteke nik ez dakit goitizenarena. Edo bizure bi arlo horiek, ez? Bai, eta gero nik uste dut, igual bere momentuan oso peso azalean nintzen eta heteronimoen mundua asko interesatzen zitzaidan, eta anonimatoa eta izenak berdin zitzaidan, orduan garai hortan izen asko erabiltzen dituen Bilboko garaian izan zen Ander Lipus, Enrique Agotz, Augusto Cromlech, Irburu, Hank Klee, eta Ander Lipusan gelditu zena hola aktore moduan. Eta hola gelditu zen, eta uste dut Ander Lipusek eman zidala indar bat agian nik Inigo moduan ez neukana, ezta? Eta hor gelditu da Ander Lipus eta horrekin jarraitzen dut nire arlo profesionalean, ezta? Gero argi daukat bizitzan nor naizen, uste dut, eta hori ere elikatzen jarraitzen dut, eta Inigo hori ere pila bat galdera luzatzen dizkiot, eta hortan ari naiz baita ere lantzen bizitzan. Primeran, mila esker kontaktoko guztiagatik. Eskerrik asko zuri. Eta plazer hutsa izan da, zu hemen izatea, hasi que sorte hon estreinuan Nafarroako Antzerki Eskolan. Mila esker. Eta zure prozesu eta proiektu guztietan. Berdin zutzako ere, eta ikusiko gara, nahi duzunean baita ere, antzokian, goian edo behian. Edo bendian gora. Hori da, kaleetan. Mila esker.